Bueno, egunon, guztioi. Jose Azurmendi etortzeko azten, sailaren arduraduna. Baina, bueno, azken orduko arazotxo bat sortu zaio eta ezin etorri du. Eta, bueno, nik neuke egingo dut liburuaren eta egilearen aurkezpena. Arimak eta balioak, Agustin Arrieta Urtizberaren azken liburua, jakin irakurgaiak saileko azken liburua. Sailari buruz bi hitz, dagoeneko 45. Zenbakia da, 1997an hasitako sail hau, Jose Azurmendiren ardurapean, eta oro har pentsamenduarekin lotutako gaien edapenari, divulgazioari lotutako saila dugu. Hainbat urtetan urtero Iruna liburu ateratzen genituen, baina aurrekontu arazoengatik eta diru laguntzeak desagertu zirelako bere garaian, dagoeneko badira 3-4 urte, urtero liburu bat ateratzen dugula, baina guretzako ahalegina suposatzen duen arren, jakinentzat, hala ere uste dugu merezi duela, halako bilduma bati jarraipena ematea, nor daki garai hobeak etorriko diren berriz ere produkzioari beste auspo bat emateko. Baina, oraingoz jarraitzen dugu urteroko liburuarekin, eta urtengoa beraz, Agustin Arrietaren arimak eta balioak dugu. Agustini buruz esango dut, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea dela, logika eta zientziaren filosofia saileko irakaslea. Eta, dagoeneko hainbat argitalpen baditu, bai gurekin da bai bestela ere. Bilduma honetan bertan beste bi liburu atera ditu, Zertaz dihardu filosofiak, 2002an atera zuen, eta filosofiarako oroar, filosofiarako sarrera orokor, tematikoki antolatutako sarrera itxusia izango da nik esatea, baina benetan bikaina. Eta baita ere beste liburu bat dauka gure sailean David Hume filosofoari buruzkoa. David Hume, ekintzak, sentimenduak eta balioak. Baita ere, Humeren etika, estetika eta halako auzien inguruko monografikoa. Oso interesgarria ere, eta baditu bestelako liburu batzuk ere. Liburuari buruz, berak hitz egingo du noski, nik bi hitz bakarrik berari sarrera emateko, ezta? Arimak eta balioak, horrela ikusita, ulertzen da arimak zer den, balioak zer den, baina tituluak ez du oso argi uzten liburuaren edukia, akaso, ezta? Liburuaren gakoa honetan datza nolabait, ezta? Badira, pentsamenduaren, filosofiaren, zientziaren, kulturaren historian hainbat gai, errealitatea aztertzerakoan hainbat esparru eremu gai nagusi egon dira, ezta? Eta hor tentsio bat, beti egon da tentsio bat, ezta? Gai horiei nola heldu behartzaien, ze ikuspuntutatik. Hor egon dira disiplina edo esan dezakegun eremu batzuk, ezta? Erlijioa, zientzia, filosofia. Errealitatera ezagutzera dedikatutako esparruak izan dira, ezta? Eta hor tentsioak sortu izan dira, ezta? Eta arimak, liburua bi ataletan dago, arimak, ezta? Arimak izango litzateke giza gogamena, giza gogoa, espiritua, hainbat izen hartu dituena historian zehar, badirudi erlijioak bere egiten duen esparru badela, ezta? Alegia, erlijiotik esaten zaigu, hor zientziak, filosofiak, arrazoimenak ezin dutela erabat bildu, ezta? Esparru hori. Eta gauza beretzua gertatzen da balioekin. Balioak esaten denean, azkenean ari gara etika, estetika, balio etiko eta balio estetikoei buruz, ezta? Eta hor ere, badirudi, erlijioak ere, bere
pixkat lehentasuna edo bi alorrei buruz aritzerakoan bere lehentasuna edo markatu nahi duela, eta hor badago tensio bat. Erlijioa eta filosofiaren artean nahi bada, erlijioa eta zientzia nahi bada, arrazoimena eta fedea nahi bada. Horri buruz hitz egingo digu orain pixkat Agusek. Ni lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet eta benetan Xabier Izagirreri eta Jose Azurmendiri aukera hau eman didatelako, ez dira garai onak filosofiarentzat eta ez da liburu gintzarentzat, eta hirugarren aldiz aukera ematea halako lan bat argitaratzeko benetan eskertzekoa da. Gainera, esan beharra daukat, bi Joseri bai Xabiri esker hasi nintzen idazten neurri handi batean. Ni uste dut zabaldu zidatela nire buruan ez zegoen aukera bat edola, ez? Batez ere zertaz diardu filosofiak liburua argiratu zidatenean, animatu nintzen, nolabait esatearren, idaztera eta eguneroko kontu bihurtu da. Orduan, mugarri bat izan da nire bizitzan benetan Xabierrek eta Josek iriki zidaten ate hori. Eta hori esan beharra neukan. Zorrak kitatu behar dira tarteka. Hori esan da, liburuari buruz zer? Nik esango nuke liburua dela saiakera filosofiko bat. Eta saiakera bi zentzutan. Genero gisa, badago genero bat, saiakera deitzen dana, eta, nik hor kokatuko nuke. Eztabaida. Baina bada saiakera bat beste zentzu batean, da ahalegin bat, da, esango nuke zehatzago, da koherentzia ahalegin bat. Filosofiako irakaslea naiz, filosofia oso gustoko daukat, urte batzuk daramatzagu honetan, eta pixkanakan nik osatutu dut nire saretxoa, nire pentsamendu saretxoa, nire ulermen saretxoa, auzi filosofikoen aurrean, eta nabaritzen nun tentsio bat bi gai hauen aurrean. Arimak eta balioak gaien aurrean. Esan nahi dut, tentsioa sare horrekin. Pixkanaka osatutako sare horrekin. Eta orduan, testu honetan, lan honetan, saiatzen naiz, ahalegintzen naiz, xamurtzen, tentsio hori, talka hori, orain komentatuko dudan talka hori. Alde horretatik uste dut koherentzia saiakera badela, edo koherentzia saiakera baten lehenengo urratsa behintzat. Eta zein da tentsio hori? Hasiko naiz, liburuak egitura oso zehatza dauka, lehenengo atalean arimak, gaia jorratzen da, eta bigarrena balioak. Eta gero badago beste atal bat bukaeran komentatuko dudana, nun iruzkintzen dudan, luze xamar, Jose Azurmendiren lana Gandiagari buruz. Arimak. Nire ustez badago alako ikuspegi bat oso edatua, oso zabaldua, ez dakit nagusiena den, ez dakit, baina oso zabaldua dela egia da. Eta ikuspegi zabaldu horrek talka egiten du nik dauzkadan beste ideia batzuekin. Hor dago koherentzia ahalegina. Zein da ikuspegi zabaldu hori edo edatu hori? Bi pasarte aipatu nahi ditut, bat da zientzilari handi batena, Clintonen aholkularia izan dagoa, zientziagintzari dagokionez, Ayala, biologoa,
momentu batean esaten du, zientzia tresna sorta bada, unibertso materiala ulertzeko eta erabiltzeko balio duena. Erlijioa beste tresna bat. Unibertso materialetik arantzago dagoen unibertso mental eta espiritualaren arrastoa ematen diguna. Lan egiten du argazki bat, ni deitetzen diot argazki horri argazki dualista bat, bikoa. Atal batean dago zientziagintza, filosofia barruan, esango nuke, eta gero dago erlijioa. Eta erlijioari dagokio arimaren gaia, espirituaren gaia, gogamenaren gaia. Hoi zintzilari batek esan da. Baina, bueno, hartzen baldin badugu, Aita Santuak, Joan Pablo Bigarrenak esandakoa testu ospetsu batean, berak esaten du, gizaki naturaletik, gizaki espiritualera edo arimadunera doan jauzian, zientzia atzean geratzen da eta erlijioa sartzen da joko honetan. Espiritu eta arima erlijio kontua da. Oran, kasu batean, zein bestean, zientzilaria izan edo Aita Santua izan, biek aurkezten dute halako biko edo argazki bat, nun bi zati dauden, alde batean daude zientzilariak, filosofoak eta bar, eta gero beste aldean daude erlijiozaleak, esan genezake, arduratzen direnak arimari buruz. Arima da erlijioaren gaia. Orduan, liburuan, labur esan da, lehenengo atalean, saiatzen naiz argazki hori desitxuratzen. Eta esaten, agian ez dela argazki egoki bat, ez dela argazki egoki bat ulertzeko zientzia, filosofia, erlijioa eta haien arteko harremana. Gustokoago daukat argazki lausoago bat, ez bikoa. Eta hildo horretatik handoa lehenengo atala. Eta hori egiteko nagusiki egiten dudana da aztertu arimari buruzko ikerketan dauden tradizio diferenteak. Bada, segurazki, Aita Santuak babestuko lukeena, tradizio dualista, eta hitza luzeko tradizioa da, Grezian ere pisu handikoa izan zena, eta gaur arte iritsi dana, eta zama handia duena. Baino badaude beste tradizio batzuk argazki horretan, argazki dualista horretan kontuan hartzen ez direnak. Eta hoietan arakatu dut testu honetan. Besteak beste badago ikuspegi materialista deitzen dana, eta horrek ere dauka historia luze bat, Grezian ere baditu ordezkariak, Erromako tradizioan ere bai, Lukrezio da segurazki figura ipagarri bat, eta Lukrezio esate baterako euskarara ekarri zuen Xabier Amurizak. Oso historia kuriosoa da, nola iritsi zaigun korronte honen testu nagusietako bat euskerara. Orduan, testuan egiten dudana da arakatu ikuspuntu materialista, eta gero, beste ikuspuntua ni deitzen diote hiruko arima, eta ikuspuntu hau dago tartean. Ez da ez dualista, ez da ez materialista, da beste ikuspuntu bat. Eta agian ikuspegi honen erroetako bada Aristotelesen teoria arimari buruz. Aristotelesek idatzi zuen tratadu bat, eta izenburua da arimari buruz. Beraz, hor daukagu aitzindari garbi bat, hirugarren ikuspegi honena. Eta, bueno, nire helburua da erakustea hasierako argazki hori sinpleegia dela. Gauza asko uzten dira bidean, badaude ikuspuntu asko oso interesgarriak direnak bat ez datozenak argazki horrekin, eta hori da jorratzen dudana testuan, ondorioztatzeko, Aita Santuaren kontra eta Aialaren kontra, filosofiak eta zientziak ere, baina filosofiak badula zeresana arimari dagokionez, edo arimaren auziari dagokionez. Hori da pixkat ondorioa. Baina hortarako agian urrundu behar dugu ikuspuntu dualista horretatik. Orduan azkenean filosofian eta zientzian eta eguneroko bizitzan gertatzen den bezala, dauzkagu
bizpahiru ikuspuntu diferente, ikuspuntu horiek dituzte aldekoak eta kontrakoak, eta balantzan jarri behar da hori guztia eta aukera egin. Eta hori da lehenengo atal honetan plantatzen dudan kontua. Balioi dagokienez antzeko bidaia egiten dut. Hor ere nire ustez badago ikuspuntu edatu bat, zabaldua, indartsua, labur esan da, ikuspuntu horren arabera, erlijiorik gabe ez dago baliorik. Hau izango litzateke leloa, ikuspuntu horren leloa. Erlijiorik gabe, jainkorik gabe, badaude aldaera diferenteak, hau laburdura bat baino ez da, baino, lelo horrek bilduko luke pixkat ikuspegi baten mamia, ez? Balioak itxasten zaizkio erlijioari. Orduan, bigarren atal horretan, saiatzen naiz irudi hori ahultzen, apurtzen, gutxienez zalantza jartzen ditut ikuspuntu horren gainean. Esateko badagoela balioak ulertzeko beste modu bat, beste bide bat, erlijiotik pasatzen ez dana, derrigorrez bintzat. Hemen ez doaz batera gaiak, arimarena eta balioena, balioak erlijioari atxikitzeko dauden arrazoiak bestelakoak dira, baina nire interesatzen zait aztertzea zeintzuk diren balioen oinarriak. Eta erlijio zaleen arabera balioen oinarria erlijioan dago, eta gure gizartean erlijio katolikoan edo erlijio nagusi horietako baten eskuetan legoke balioen oinarria. Nire interesatzen zait oinarrien auzi hori. Ea benetan balioen auzia funtsatu daitekeen erlijioan, oinarritu daitekeen erlijioan. Eta hori da, zalantzan jarri nahi dudana, testuan, mahai gainean jarriz, nire ustez zeintzuk diren balioen oinarri horiek. Orduan, azpimarratzen dut balioen auzia, eta hau da ideia klabea, balioen auzia sortzen dela, balio moralen auzia, garatzen dela edo atxikitzen zaiola, lotzen zaiola bizikidetzaren auziari. Eta hori da bere esparrua. Hor sortzen dira balio moralak, bizikidetzaren inguruan. Eta hala izan da betidanik. Hau ez da filosofo batek edo pentsalari batek asmatzen duen. Gizakiak gizaki denetik, bizikidetza premiazkoa dauka, gizaki horrek, gizakia izaki soziala da. Eta orduan, bizikidetza prozesu horretan, balioak juten dira pixkanaka josten, osatzen, eratzen, eta liburuaren helburua da azaltzea prozesu etiko hori, prozesu moral hori, historikoa dena, nola gertatzen den, erlijioa aipatu gabe. Erlijioa nire ustez egia da, badagoela lotura bat, moralaren eta erlijioaren artean, baina nire ustez esaten dena baino zeharkakoagoa da. Hori da kontua. Balioen prozesua da gauzatzen dana bizikidetzaren inguruan, eta hor trabatzen da erlijioaren auzia, hori egia da, baina ez du funtsatzen, ez du oinarritzen. Hori da nire kezka nagusia. Nire helburua da ezaugarritzea modu orokor batean zertan den prozesu moral hori, historikoa dena, gainera tokian tokikoa dena, garaian garaikoa dena,
Eta prozesu hori da praktika bat. Gauzatzen dena bizikidetzaren praktikan. Ez dauka beste etxerik, ez dauka beste erresumarik. Prozesu hori ez zaio lotzen jainko bati. Edo jainko batenganako mendekotasun bati. Ez du zerikusirik horrekin. Etika, balioak, morala garatzen da bizikidetza prozesu horren inguruan. Eta hor badaude zutabe batzuk, identifikatu daitezkenak, eta hortan dabiltza filosofoak, zientzilariak, pentsalariak orokorrean, eta horiek jarri ditut pixkat agerian testu honetan. Praktika baten inguruan garatzen direnez balioak, benetan balioen auzea nire ustean behintzat da auzi zailenetako bat. Zehaztea zer den balio bat, balioetan eztea, balio hezkuntza, askotan plazan dagoen auzia, simplifikatuz modu nire ustez arriskutsu batean askotan, balioetan eztea benetan da auzi zaila, praktika bat eskatzen duena, eta doktrinek eta erlijioari lotzen zaizkion ustezko balio moral horiek ez dute laguntza handirik ematen. Ikasten da jardunean, nolabait esatearren. Ez dago doktrina, ez dago bide zehatzik. Hori da balioen erresuma, ertz askotako eremu bada. Alderdi asko landu behar dira balioetan ezteko. Ez da bide erresa, ez dago bide markatua, atzera eta aurrera ibiltzen gara, itxuan askotan. Horan, beste erlijioak erakusten digun balioen edo ustezko balioen erresuma hori beste kontua da. Hori da aldarrikatu nahi dudana testuan. Adibide bat jartzearen, meritu handikoa iruditzen zait, maistrek egiten duten lana eskoletan, geletan, etorkin asko eta asko agertzen direnean, hor sortzen da balio auzi bat. Hor izugarrizko lana egin behar da, eta ez dago errezetarik, ez dago doktrinarik. Dago eskarmentua, dago praktika bat, dago historia bat, daude gauza asko, baino erlijioak ez du argibiderik emango bide horretan. Egin behar dena da lan egin, hor egon, praktikatu bizikidetza, eta horrela pixkanaka jungo dira zertzen, gauzatzen, zehazten balio batzuk. Orduan, egin nahi dudan marrazkia da erlijiotik kanpo, nolabait esatearren, jainko batengandik kanpo dagoen argazki moral bat. Konponbide zehatzik ematen ez duena, pentsatzen dudalako azkenean balioen auziak lotzen zaizkiola praktika bati, jarduera bati, eta saiatzen naiz zehazten praktika horretan dauden enbor batzuk, zutabe batzuk. Besteak beste, garrantzitsua da gizakiari eta naturari buruzko ahalik eta usterik egokienak edukitzea, alegia ezagutza bultzatu behar da, hori ona da prozesu moral horretan, erlijioak ez du asko lagundu, kontu hauetan, historikoki hala izan da, prozesu moral horren atal garrantzitsua da ezagutza lantzea, ahalik eta ongien ezagutzea beure burua, ezagutzea natura, ezagutzak parte hartzen du prozesu moral horretan, baina ez da alde bakarra. Landu behar dira emozioak, landu behar dira sentimenduak, badago alderdi emozio sentimental bat prozesu moral horretan, eta hori lantzea oso zaila da, eskolan, hezkuntzan, baino beharrezkoa da, balio moralak nire ustean sentimendu batzuei lotzen zaizkielako. Ikasi behar da empatizatzen,
besteekin empatizatzen, hau ere prozesu konplexu bada, deno daukagu ahalmen hori, baina hori ere landu behar da. Eta orduan, badaude halako zutabe batzuk jorratu behar direnak prozesu moral etiko batean, doktrina erlijioso horietatik aparte geratzen direnak edo kontuan hartzen ez direnak doktrina horietan. Eta esaten dudanean, erlijioari buruzari naiz, baina aipan itzakeen bestelako doktrinak ere. Kontua da adoktrinamenduaren funtzioa prozesu moral horretan. Bueno, justu ja bukatzeko aipatu ondorioetan, badago beste atal bat, hirugarrena, azkenekoa, ondorioak, hor gauza bere egiten dut beste kontzeptu batekin, eta da bizitzaren zentzua. Hemen ere, badago nire ustez ikuspuntu zabaldu bat, ulertzen duena bizitzaren zentzua modu, nola esan, transcendental batean. Bizitzak helburu transcendental bat izango balu bezala. Eta orduan oso labur, egia esateko, oso labur saiatzen naiz zalantza batzuk esartzen, pausatzen ikuspuntu horren gainean. Hori da, orduan hiru gai, bat oso modu laburrean jorratuta, hirugarrena, baina uste dut badagoela halako egitura komun bat, gai guztiak jorratzeko. Eta, bueno, ja liburua bukatuta neukanean, edo, bueno, gutxienez aldaeraren bat bukatuta neukanean, mai gainean neukan Joseren liburua, Gandiagari buruzkoa, eta hasi nintzen irakurtzen eta ikusi nun, badauzkala, atal batzuk, bat adimai buruzkoa, beste bat balioi buruzkoa, beste bat bizitzaren zentzuari buruzkoa. Eta orduan, sentitu nuen alako egonezin bat, irakurri behar nun, justo gai hauei buruzko testua zan, ez beroso da zunean, eta irakurri nuenean, ikusi nun hor batzu dela beste tentsio batzuk, eta, bueno, idatzi dut eranskin bat, irakurketa horrekin lotuta, eta hor nik esango nuke geratu dela etorkizunerako gai bat, jorratzeko gai bat, nire agendan geratuko dana. Labur esatearren, nik uste dut, baina ez dago Jose, Josek liburu honen aurrean esango lukela halako zozer, ez? Zure liburuan, zure planteamenduan gai hauei buruz, arimak, balioak, bizitzaren zentzua, ez dago jainkorik, ez dago jainkozkorik, ez dago mistikarik, eta ez dago transzendentziarik. Eta nire susmoa da, Josek pentsatzen duela planteamendu horretan zeozer galtzen dela. Oso importantea dana gizakiarentzat. Eta nik uste dut berak askotan horri deitzen diola mitoa. Mitoaren garrantzia giza bizitzan. Orduan, nire agendan, nire lan agendan, geratzen da argitzea kontzeptu hori, nik uste dut mitoa benetan gauza bera ulertzen baldin badugu, ez nago oso seguro, baina gauza bera ulertzen baldin badugu mitoa benetan garrantzitsua dela gizakiarentzat, baino ez nuke kokatuko Josek kokatzen duen tokian. Orduan hor dago agian bien arteko balizko, ustezko talkatxoren bat, adostasun handi baten gainean, esan beharra dago. Baina hau beste baterako geratuko da. Eta hori da, gutxi gora bera liburuan jorratzen da. Bai, galderarik edo iruzkineko egin nahi badezue. Ni bakarrik esan, oraintxe aurkezpen honetan, Agustiniak aurkezpen honetan erakutsi duen argitasun berbera erakusten duela idazterakoan ere. Ez dela, bere argitasuna ez dela ahozkoa bakarrik, baizik eta idazterakoan ere halakoxea dela, eta alde horretatik liburua argia dela. Bueno, galderarik edo badutzu, Bota. Bai, esate baterako,
Aristotelesek dauka planteamendu bat, pixkat aita santuaren planteamendutik urruntzen dena erabat, ez? Esate baterako, labur esate baterako. Aita santuarentzat, aita santuarentzat edo aialarentzat eta jende askorentzat, eta esango nuke gehienarentzat. Esan dara, baina Aristotelesentzat landarek badute arima, animaliek badute arima, eta gizakiok daukagu arima. Eta badago alako arimaren kontzepzio gradual bat, gaitasun batzuen inguruan gauzatzen dara. Horan, gu daukagu nolabait gaitasun kopuru handiago bat, nire duzu, animalia batzuek baino, eta animali batzuek badute beste batzuek baino, eta horiek landarek baino dena gara arimaduna. Bueno, ja, argazki hori, erabat bestelakoa da alderatzen balin badugu aita santuaren argazkiarekin, edo Descartesen argazkiarekin, edo Aialaren argazkiarekin. Hauek pentsatzen dute arima dela gizakiari dagokion zeozer. Aristotelesen planteamendua biziari lotzen zaio arima. Da oso planteamendu biologikoa. Aristoteles biologoa zen. Horan, argazkia da erabat bestelakoa eta nire ustez emankorragoa. Horrek implikazio dauzka esate baterako aztertzen dugunean gaur egun modan dagoen gai bat, animalien eskubideak. Zer dira animaliak? Zenbateraino duten eskubideak? Arima dute, ez dute, gai horietan sartzen garenean, nundi begiratzen duzun, hala erantzungo duzu. Eta Aristotelesen planteamendua halaber ez da materialista. Berak ez du pentsatzen, Lucrezio pentsatzen zuen bezala arima dela atomo sorta bat. Berak pentsatzen du gizakia nolabait esatearren interpretatu daitekela ikuspuntu desberdinetatikan eta ikuspuntu horietako bada arimari lotzen zaiona, gero badago ikuspuntu bat biologistagoa, beste bat materialistagoa, baina dira ikuspuntu desberdinak izaki bizidun bati buruzkoa. Orduan, hor tartean dago, ez da materialista, baina ez da dualista, eta ematen du argazki bat benetan emankorra nire ustez. Nire posizioa zalantza, gertuago dago Aristotelesen gandik beste guztien gandik baina. Eta arimari buruz hitz egiten dudanean, ez du askotan igual hitz egiten, baina ni klasean edo eta beste testuinguru batzuetan normalean erabiltzen dudan fokoa da Aristotelesena edo antzekoa. Aita santuak egiten du amildegi bat, dago gizakiak eta gero daude besteak. Eta hor dago materia, eta hemen Aristotelesen planteamendu ez dago. Eta gero, zuko esan duzun alen, mendebaldeko kulturan dualismoa, alegia gorputza eta arima, ez da. Materia eta espiritua edo. Eskema hori da, seguru asko zabalduena zuko ezaten zen nun bezala, ez aita santuan bagarrik, eta bai bere jarratzen jengan, da oro har, ez da. Oro har, eguneroko bizitzan askotan onartzen da ikuspuntu hori, ez dut esango praktika esoteriko horiek egiten direnean, hitz egiten direnean espiritu buruz. Hor dago ja dualismo onartu bat, baina Descartes ere dualista bat zen. Descartesan dualista eta da pentsarari sendo bat, formazio zientifikoa duena, baina dualista bada. Orduan, oso ikuspuntu zabaldua da, ez dakit zabalduena ote den, baina erlijio nagusi gehienetan, musulmana, kristaua eta judua, badago dualismo bat. Juduan ez dagoen garbi, baina beste bietan argi eta garbi. Orduan, da ikuspuntu nagusi bat eta nire ustez problematikoa ikuspuntu filosofiko batetik. Orduan, hemen plantatzen duena da zalantzaren bat. Hoi da, gero dago zientziak ere bere pausoak eman ditu eta iradokitzen du beste eskenatoki bat. Hala da. Horan, ikuspuntu zientifiko-filosofiko batetik nire impresioa da beste ikuspegi hauek emankorragoak direla. Edo, hobeto gokitzen dira praktika zientifiko-filosofiko horietara.
Besteak baditu bere gotorleku sendoak ere bai. Dualismoa ez da gauza zoro, ez da hori, baina problematikoa da. Gutxienez problematizatu behar da. Hortarako bidena filosofia askotan, ez problematizatzeko onartzen den hori. Zalantzaile bai. Bai. Liburuan ni badaukat nire agendan gai handi bat, lotzen dana, lehen aipatu da Joseren harira, mito kontzeptu hori. Azken finean da, ni zalantzan jartzen balin badet, erlijioen azpian dagoen ikuspuntua harimari buruz, baioi buruz, eta gauza hori buruz, neurri batean ikuspuntu erlijioz hori zalantzan jartzen balin badet, zergatik handain arrakastatxo erlijioa. Iruditzen balin mazait niri, pentsamenduaren aldetik oso kritikagarria direla ikuspuntu horiek, edo ikuspuntu hori, zergatik da hain arriskutsua, nola interpretatu behar da fenomeno erlijiosoa. Orduan, gai hori hor dago. Nire ustez, erlijioak, fenomeno erlijiosoa interpretatu behar da testuinguru honetan. Ez da ukatu behar, nik ez dut ukatu. Nire planteamendua ez da baztertzea, ukatzea erlijioa. Hor dago, fenomeno historiko, unibertsala da, esan daiteke. Orduan, hor badaude klabe batzuk aztertu behar direnak. Ni uste dut lotuta dagoela Joseren mito horrekin, mitoaren garrantzia, nik esaten dut fikzioaren garrantzia, gizakiarentzat arlo hori oso importantea da, baina nik uste dut arlo hori banandu behar dela arazo hauetatik. Orduan hor dago, hor gaude. Eta gero, ni daukadan mai gainean ja idazten ari naizen lana da, pixkat, beti errebisatzen idatzi duzu. Azken finean, hobetzen, josten, hobeto, hori da lana. Eta horretan hau, gai hauek, hobeto lotzen beste batzuekin, sare hori sendotzen. Gustagarri gertatzen bada, Bueno, orduan, horrelaxe utziko dugu, oraingoz, izango da etorkizunan, segurasko, beste aukerarik, eta eskerrik asko orduan, etortzeagatik.